Hemen zaudete Kimetz eta Lorea, kaletingan Kimetz eta Lorea deitxaldizue. Nei joan dik bai. Zuri joan dik bai, zuri June deitxaldizue. Nei June nik ja bigarren izena lehenengoa baino gehiago daukat. Ai, ama, eta nola da amatezu hori? Ondo, ja, izen horrekin giratu iten naiz, Lorea deitzen diaten bezala. Ja, vale. Igual Lorea eta hau ez da netzako izango, eta? Onda. Ama edo aita izaten espaia entzat. Bai, ez da. Zate, Lorea ja bronka bota berdi. Bueno, eta abizenak esate dituztenen ja. Bai, Bueno, eta aurten, nobedadek eta ikusiko ditugula, ez da? Goazenen? Bai. Zein da nobedadikola bereziena topatuko deuna? Ni berezina esango nun pixuan ikasle pixu hau dala, ze oain arte inestan zehose da. Bai. Eta, gero Loreak esan duna pixkat, pertsonai berriak urtero duteia, urten 3 gea. Eta... Zu bat, zein dia beste bilak? Dia Eleder Iglesias eta Mikele Arizkorreta. Hauela saioa eta alainena. Ona. Baina, la nobedadek eta asko ezin dugu kontatu bakizu hor. Gaur gabian, bigarren saioa, ez da? Bigarren atala, ja... Lehenengoa ja ikusi jendek, hor ja ikustea pixkat, igual gaiztore mate ongo dala. Epa! Juna adibidez maitasunan kontutan ibiliko ala urten ere, baino, ze gertatzean. Osea, bikotekin zabiltza edo nola topatuko zaitu? Bai. Lehen urten hor gidoilarik bikote bat jarri ziaten, eta hortxe. Eta hortxe. Bai, oso gustora. Bai, txuflai deitzen geha gure arte. Txuflai. Gu maitia eta pospolin eta gauza horiek ez gut txuflaiak. Ona. Bueno, Kimetz, eta Gontxalen papela hartuek, ze papel egin bihardek, ze egiten ikusiko jau? Gontzal izango pixkat, basakabin sartukoan aire freskua, festasalia oso, lagunkoia... Irekin baltziak, ez da? Bai, egia esan ez gara oso desberdinak. Gontzal ni baino pixkat ausarto igual. Vale. Ni hola lotzatillo izaten naiz lehenengo zeatan da Gontzal ez. Gontzal iriki ja, lehenengo momentutik ja lagunak ite ditu... Bai, ondo. Ona. Personaje majoa. Bai. Eta zure kasuan, betiko martxan jarraitiko zu? Betiko martxan, bai, June... Bueno, ezagutzezu, guazen ikusten dezuenek, hori, asko hitz egiten du, bauka grazia puntu hori, berezia da, oso araia, inusentea, baka hor ere infantil punto bat, ez? Uste horrekin numek eta gaztek oso ondo konektatzeutena. Baina urten egia da, maitasun kontu horietan, eta ez maitasunetan... Eta urtetan ebai aurrek adifua eta... Bai, eta hor emozioak ikutu ingo zaizkio, eta... nik uste beste registro baten ikusiko dugula June urten. Ona. Zer muzkundia grabaketak? Badakit, nire laguna da Josu, soinua eramaten duna. Bale. Bai, zagutzen dezu, ez da? Horribiliko zarzue, mikrofono jartzen da. Bale, zauztarra data behare bai. Eta zesan bian izun, zemuz hau udan grabatzen dezu, ez da? Bai, hori da. Kaina bukaeran hasi eta guztu bukaer arte. Bai, bilabete izatea uste tope ibiltze zatela, ez da? Robajeko soluzek eta kaineruak esatean, ez da? Egia esan hori, intensua da, baina egia esan nolak... Lehen osan detena, holako ekipo eukita eskertzea, porque asko ze errezo egiteu dana. Bai, egia esan, nik ja 4 urte dara mantza dela, urtero ekipoa oso, da hori batzen gaituena eta energia emate gaituena, baina urten berezik izan da oso ona, aire freskoa ere sartu da, pertsonaia bezala, pertsonak, taktorek eta ekipoa, eta oso ondo, oso gustora egia esan. Eta behaiek, ja 3 urte, ze topatu sartu eizen nian, da ze irutu zaiz, segula ebili zinean telesen bat edo grabaketa munduan eta holako historietan, edo berria izan da? Gehien eskan inda, korto txiki batzuk, eta gero, igual telebistan programa txiki bat, ez baina, hola serie potente bat, hola 2 hilabeteko grabaketak eta hola inoiz ez. Eta egia esan hori, hasieran uste nun, asko ze urduri joango nitzala, eta hasi eta ondo moldatu aiz. Baina hori, izatetan erantzuna ere oso ona, Lehenengo atalaia ikusi ezuenek bakizu. Bai. Ona. Eta esaten dezu bezala, ze garrantzitsua da giro honen ibiltzea. Ez denean zemat ordu pasatzen dutzu egun berdinean. Oia, 24 orduak alde notezate, ez da? Familia baino gehiago ikusteitugu. Nun grabatu dezu hau? Nundik no ebilizate? Toki desberdinetan. Grau deu Donostin hemen Pinarren. Geho Bergaran. Eskola baten eta Irunen bai eskola baten. Bai, hori da. Eta azken nian, asko kalian, gio nebai ez dakit pixuki den etxe hortan nebai barruan tokatu zaizuen ibiltzia, edo ez... Bueno,
Igual. Dana ezin da kontatu. Aria kutezea pelikulak ikustea bikotiakin, ala. Bikotiakin. Batek, daki hori, lehenengo atalen ikusi zenuten hor iesi egiten saiatzen ginala. Bai. Ez dut gehiago esango, bakoitzak atea bere. Bai. Baina bai, gehien bat kalean eta grabatzegu desente, eta orduan hor eguraldiakin eta horri biltzegea. Euria eta laurten uda nahiko gona izan da, baina aurrek urtetan adidez, badaude sekuentzia batzuk bilatu nahi bazue, Espainiak moreak eta hotzaiteu, gubikinin.